Memoria, bere izanak esaten duen bezala, memoriari buruzko antzezlan dokumental bat da. Oroimenaren eta oroimenaren galeraren inguruko antzezlan bat da, eta kasu konkretu bat hartzen du oinarri moduran, ere amonaren kasua dena. Eta orduan esperientzia pertsonal horretatik abiatuta eta elkarrizketa, nik egindako elkarrizketa batzuetatik abiatuta antzezlan bat sortu dugu. Zuk azkenan proiektu bat planteatzen duzunean nik aurre iritzi batzuekin joan, eta nik landu nahi nuen gaia oroimenarena zen. Baina azken batean ari nintzena zen, 30. hamarkadan jasotako emakume bat, nik asko maite duan emakume bat, nire amonaren testigantza jasotzen ari nintzen. Eta orduan batean, beste gai batzuk, zeintzu nik uste nuen ez zirela hasieran hain printzipalak izango, batean iruditzen zait nahiko protagonismo hartu dutela lanean. Bat dela zainketaren gaia, eta bestea elkarrizketa intergenerazionalaren gaia, ez? Eta ez dakit iruditu zait, asko daukagula gaur egungo emakumek eta gizonek ikasteko gure amonengandik eta zainketengandik, eta nola indarra ez dagoen lotuta vulnerabilitatea eta fragilitatearen ezeztapenera, baizik eta vulnerabilitateak eta fragilitateak egiten gaituela indartsu. Sorkuntza prozesua orain dela nahiko denbora hasi zen, lehenengo nire amonari proposatu nionean elkarrizketak egiten hastea, hau 2019an izan zen, eta elkarrizketa horiek bildu nituenean proiektoren dosier moduko bat egin nuen, eta horra hasi nintzen Silbiarekin lanean. Elkarrizketako oinarri hartu, egin genuen lehenengo izan zen, pixka bat elkarrizketa guztiak, nituela orduko grabazioak zirela, analizatu egin genituen, eta esan zein zati hartu aldugu, eta gero baita ere, beste elkarrizketa batzuk, neurologo bat egin nion elkarrizketa bat, eta nire amonaren zaintzaileari elkarrizkete lagundurik, nola dramaturgia hori joan, eta nire testu propioak sortu, eta biok batera, dramaturgia hori sortu. Arrobiaren laguntzari esker, bere trantsizioak programari esker hasi nuen sorkuntza prozesu hau, eta gero Bilboko Udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntza jaso dugu baita ere, eta prozesuaren barnean Silvia Larraurirekin egin dut dramaturgia eta piezaren sorkuntza, Paola de Diegok egin du estenografia eta jantziak, Jose Villegasek argiztapena, Asier Renteriak musika eta irudiak Ekionte Zillasek.